Arratsalde on ba, guztioi. Arratsalde honetan, entzuten da, ondo? Olako egualdiakin gustora hementzen, nire lagun Danielek esan duen bezala, egitea. Eta gaina, olako pertsona baten onduan, Jose Antonio Azpiazukin. Bueno, badakizute, Elkano eta Euskalduna dugula gaurko hitzaldia, Elkano Euskaldunak eta Itxasoa, eta Elkanoren zikloan barruan sartzen dau, hilero, Santelmoko antolatuta hemen egiten deguna. Eta bueno, Euskal Herriko Adiskiden Elkarteak eta Santelmok, alkarren arteko harreman berezi honekin, ba, hemen gaude, eta arro, ba, Susana Sotoi Eskerrak, ba, aurkezpen hau egiten. Esan behar dugu, Jose Antonio aurkezpena egiteko gizon honek ez du asko behar, baino Jose Antonio Azpiazu Elortza Legazpin jaioa dugula, 1944an, oinetiarra, adopzioz, eta, bueno, Gipuzkoarra, Euskalduna, bueno, gure kulturaren aita handi bada, benetan. Idazle eta ikerlaria, Mondragon Unibertsitateko irakasle ohia, Nazioarteko Lege Soziologiko Erakundearen argitalpen arduraduna. Hau gaur egun garrantzitsua da. Madrileko Konplutense Unibertsitatean filosofia lizentziatua, Mila bederatzion de 1988an Euskal Herriko Unibertsitatean antropologian doktorea, Julio Caro Barojaren zuzendaritzapean. Mila bederatzion de 1990an argitarutako lan honekin. Sociedad y vida social vasca en el siglo XVI. Mercaderes guipuzcoanos. Garrantzi handia aro modernoko euskal bizi moduetan daukana, benetan gure Jose Antoniok. Ia hogei liburu, hogeio espaditu idatziak eta tartean hauek esango ditut. Mujeres vascas, sumisión y poder, esclavos y traficantes, historias ocultas del País Vasco, balleneros vascos en el Cantábrico, historias de cursarios vascos, la historia desconocida del libro vasco, la empresa vasca de Terranova, esa enfermedad tan negra, la peste que asoló Euskal Herria, 1597-1600, 1813, crónicas donostiaras, destrucción y reconstrucción de la ciudad. Y los vascos se echaron al mar. Vascos por el mundo, eta esan inguet, ostegunean aurkezten da, eta juegos y apuestas. Ikusten dezute, arlo ezberdinak itxasoak badauka hor, ikusi, zer ikusi ondia. Eta esan behar dugu, ez bakar liburua, baita ere, lan gehiago ditula argitaratuak, ba, artikulu asko, zientzi liburutan, eta argitalpenetan, eta beste liburu batzuetan parte hartu duela, baita ere biografiak ere idatze ditu. Oñetiarra adopziokoa izan daba, nola ez, baita ere, ba, Aita Madina, gurea dugun Aita Madinaren biografia, o Jose Azpiazu gitarri jaulearen biografiak. Eta nik gehiago ez nuke hitz egingo, gizon honeatik egon leike orduk hitz egiten, baina esan didate motxa egin behar dutela, benetan garantzitsua berak esan behar duna data. Eskerrik asko ba, eta Jose Antonio, aurrea. Arratsaldeon, mila esker etortzearen, gaur dagoen egualdiekin etxetik mugitzeko pixkate, borondate pixkate behar da, eta gogoa ere bai, bero dani, autobus geltokitik etorri naiz, guardo jodun, aterki txiki batekin, eta, bueno, blai gelditxu naiz hemen eskerrake. Egualdi nahiko hona da gola eta egoteko moduko barruan, baina ikusten duz, ezerako egualdi egin da. Bueno, guazen arira, bestela larregi o gehiagi lusatuko garata. Bueno, nik uste dut saio honetan, eta Elkanoren Elkanon garaia aztertuko da nontan, Susanak eskatu zidan bezala, ba, komeniko zala, Elkanoren hizkuntzan hitz egitea. Beraz, euskeraz egitea goldartu naiz, naiz eta nire idazkerak normalean gaztelaniazkoa ziren.
dokumentazioak nola baitala eskatzen duelako. Baina gero, datorkizunerako badaude hainbeste gauza, gero, euskeratu nahi izan ezkero, holako gauzak, ez da. Bueno, elkanoren inguruko ziklontan parte hartzeko, arrazoi batzuk, baditut, lehenbiziko Borja Ginagalde eta Clotilde Jacquelart ikerlariek emandako hitzaldi oso interesgarriak entzun da gero, nik izan nuen, bueno, nik beste zerbait ere aipatuko nuke, eta orduan, orduan animatu nintzen horren inguruan. Hortik kanpo, Juan Bak esan duen bezala, ja badire urteak, isa, iaia berrogei urte, ja itxaso kontuak eta hasi nintzela ikerketan, eta urte asko dire nolabait, garai hartan nolabait kokatuta egoteko, izan du betik bi maila dituela nire buruak gaurko eguna eta aspaldiko urteak. Eta orduan, pixkat horrekin lotuta, Elkanoren ingurukoa, Elkanoren giroa, pixkat aztertzeko aukera ematen diate. Eta, bueno, gero urtikanpola Susanak eskatu zidan, ontsia dela urte bete inguru, Elkanoren inguruan, ze biografia eta ze ikerketa ina zeuden ikertzeko, eta horri bilen nintzen hilibete bat zuten, horrekin eta horrek eman zidan nola baita argibide pila bat, Elkanoren inguruan ze idatzi zen, ozer, zer etzan idatzi, ozer ezekiten, jakiteko ere aukera eman zidan, eta hori bai. Eta gero azkenik, baditut, uste dut gutxik edo inok ezagutzen ez duen nolabait berri batzuk Elkanori buruz, Elkanoren inguruan. Eta hori uste dut eskertu behar diodala hemen dagoen Javier Elorzari, Javier Elorzak, ni baino hobeto gaitzen inguzuen horretan, baina hor dago isili-xilik, orduan perak emandako, mailiguan utzitako hainbeste dokumentazio erapiskate erabiliko ditute. Ego zen modutan, liburu bat argitu behar du, denpora gutxi, Elgoibar inguruan, eta hemen aipatutako izan batzuk horre argituko ditu ustot, interesgarri izango dela. Bueno, hori Elkanoren giroa ezagutzeko uste duenik erdiaroko eta erdiarotik aro modernoa pasatzeko pixkot pauso hori eta garai hartako mentalidadea ikertzea interesgarria izango dela. Itxasoakin lotuta, bakigu, garai hartako itxasoa, nolabait, Europa inguruan itxasoa, Mare Nostrum, Mediterranea bat zen. Baina Mare Nostrum ere, ez zuten erabat menderatzen, ez zuten erabat menderatzen da Brodel, Fernanda Brodel historiagileak esaten du, jenteak, nabigatzerakoan, bildura zeukala itxasotik, osea, itxar basterretik asko urruntzeko, betik arriskua zeudelako, ura hundiak, aizeak, eta horrakoak, eta horrako gauzen bildur zirela, eta orduan normala, Italiako nabigatzeko modua, berak izan dut da, koste jare zen, kostai kosta, betik lurra ikusteko moduan, asko ez urruntzeko, betik hor inguruan ibiltzen zirela. Euskaldunak, hortik gain, kantauri itxasokoa dira, eta kantauri itxasoa ez dauka zer ikusirik mediterraneoakin. Kantauri itxasoa oso gogorra da, itxaso oso bortitza, eta hori izan zen, nolabait euskaldunentzako ikaskai importantea. Frantzia inguruan, Inglaterra inguruan merkataritzan ibili, Irlandan inguruan arrantzan ibili, eta hori izan zen nolabait euskaldun marinelen nolabait ikaskai importantea. Baina, ala ere, lehen esan duguna, erdi aro inguruan edo aro moderno hasieran, itxasoarekiko zer begira da zegoen ikustein interesgarria da. Itxasoa, alako batean, bukatu ikien zen. Hau da, mundua ezan borobile oraindik, batzuentzako bai, baina gehienentzako ez. Gehienentzako, itxasoa zen lautada bat, oso zabala, eta marinerak ez ziren oldartzen oso aurrera juten, ez zedin, nolabait, amildegi hartara erori, eta han mundua bukatzen zen tokian, han bukatzen zen baita ere itxasoa, eta arrisku hortan ez jartzeko. Orduan, itxasoa bere neurria jartze zituen, bere neurriak eta zurrunbiloak, ekaitzak, olatu izugarriak, atera azera botatzeko,
pixkat bultzatzen zituen, hori gaur egun ere itsasoan gertatzen da, hain itsasontzi izugarriekin, gaurko transatlantiko eta olako gauzaekin ere gertatzen da, garaiatan ze gertatuko zezan, intxaur kaskara haiekin hola ibilita. Gero, itsasoa zegoen monstruoz beteta, monstruak, mamuak, sirenak, osea, beste mundu bat zen, beste mundua lurreko jenteak ezagutzen ez zuela, eta hau gainera dokumentatu dago, halako dokumentu bat zuten ikusi omen zuten ez dakit zer fenomeno arraroa, eta hori dokumentuan agertzen da. Bueno, horren kontra, esan genezake, marinela bat zuten babes bat, babesa, eta babesa zen alde batetik erlijioa, oso erlijioa ziren, erlijiosoak, eta harritu edo pixkat beldurtu eiken zirenean eta arriskutara aurkitzen zirenean, ikusten dugu gero, ba, alako Iziarreko, Arantzazuko Ama Birjinari eskaintzak egindakoan, eta gaina bete eiken zituzten normalean, esaten dute, pasada la tormenta, se olvidó de las promesas, horakoa esaten da, baina Euskaldura mentzeta askotan ikusten da, nola agindutakoak betetzen zituztela, eta horako aginduak nola bait Elizan kontuakin bai. Oin, nire kontua da, Eliza itxas marinelen o itxas gizonen alde ote zegoen edo kontrakoa. Bira, itxas ofizialki, Eliza marinelen kontra zegoen gauz bateatik, esaten zuen, jainkoak lurra egin zuen gizonentzako eta itxasoa, ba, monstruo, lamiak eta olako beste mundu bat zen eta itxasoa. Eta esaten zuen, marinelak itxasora joaten baldin badira, diruzaleak direlako da, negozio egiteko dela. Bueno, hori izan txek egia alde batetik, baina hain txarra baldin badira marinelak, gero haren hango enolabait etekinak eta etekinen parte hartzeko gertu zuen Elizakoak. Bai, balearen zati bat hartzeko, omingaina hartzeko adibidez, edo hango diruak eramateko. Hortuan, esan garezak beste alde hortatik, Euskaldunak ez bakarri parte hartu itxasoan, baizik eta erlijio ofizialen kontrakoa ere egien otezula. Badakigu, adibidez hori dokumentatuta dago baita ere, Ternuara joaterakoan, hainbeste zerak espediziok apaiza eramaten zuela, ba, hango mezak esateko, eta nola baita oso grabea zen, ba, meza abeta gelditzea eta meza kanemateko, eta esate zen, la meza seka, nola baita ardoga abeta, hola, bilin balan itekoan, eta erorinko zezan, eta holako estripurik ez egoteko. Bai, orduan, bai, gero parte hartzen zuen abadea, bentze dokumentazio bat zuen arabera, jasotzen zuen kupel bat, nola baita balearen olioakin, sain denakoakin. Orduan bere saria ere jatzen zuen, ez zuen esaten esetzik. Orduan, Elizaren eragin ezkorra hori ere Euskaldunak nolabait gainditu intzio zuen, zan zuen, hori alde batera utzi behar da. Itxas munduan, erdi aroan batez ere portugesa ziren, esan genezake, nagusi. Areri bat zituzten, beste batzu, baina portugesak oso aurrerakoa ez ziren, eta mundua, nolabait munduko hainbeste toki bilatzen eta aurkitzen ere, nolabait parte hartu zuten. Ezan gauz batzuk esango ditut, Madeira, eslak, 1420an aurkitu zuten. Cabo Bojador, horringuruan, hemen dagoen irringuruetan, gainditzeko izugarrizko esperientzia izan zen. Horzagon Peter Russell, The Prince Henry, The Navigator, esaten dagoena, prinsipeak, zelak Enrique prinsipeak, nolabait bere kapitain importanteena, bialdu zuen, behartu zuen, Cabo Bojador gainditzeko eta arutz pasatzeko. Zergatik ez zen pasatzen? Portugesa hain marinel formalak, hain marinel oso atrebeak izan da, bildura zeukaten, Cabo Bojadoren ondorean, zeudela zurrunbilo izugarriak, haizeak izugarriak, eta han itxaso mundua bukatu ikezela. Eta handi bueltatzea ezinezkoa zela. Ezinezkoa zela eta orduan jenteak izugarrizko beldurra zion. Mitoak sortzen dira eta mito horren arabera, ba ez ziren oldartzen aurrera joaten. Esan zuen, zuen joan behar zaete, bestela akabo ingo zaituet.
garai hartako printzen indarra, talako baten kapitan hori joan zen, eta handi bi euro gunera bueltatu zen, eta Portugalen hartu zituen, onartu zituen heroiak bezala, ze garai hartako mitoa puskatu zuen, eta batez ere ba, aurrera joteko bideak zabaldu zituelako. Bueno, hor esan dugu, Bojador, Azores mila laureun eta hogeta magostean, Cabo Verde irlak ba, mila laureun eta berro eta amaseian, Cabo de las Tormentas, Gabona Esperanza, Bartolomé Díazek mila laureun eta laro eta zortzian. Eta Basko de Gamak, Cabo de Buena Esperanza hori zeharkaten du, mila laureun eta laro eta zortzian. Koloneek edo ikusitako indiaz herrialdea ikusitako, baino sei egun, sei urte helena beranduago. Eta mila bosteun eta amabir arte portugesak etziran Indiko eta Indonesiako itxaso inguruari, inguruan jabetu bere merkataritza aurrera mateko espezianak eta holako zerbait dago. Espeziak zein importatzea zuken, ontsa telebistan goi arrazaldean ikusten, zera italiano Marco Polok ze garrantzi izan zuen, arek zabaldu omen zuen bidea oriente aldera, ekialde aldera, hango aberastasunak ekartzeko eta espeziak ekartzeko. Eta ontsa agertu da liburu bat, las espezias holako zerbait, nahi zorritzen, baina oso interesgarria omen da horreko. Baina espeziak izugarrezko garrantzia zeukaten, eta portugesak horren atzetik zebitzan. Gaztela berriz, ekialdea ez baino mendebaldera jozuten, ezkerraldera jozuten, nolabait, beren aurkikuntzak egiteko, eta abia puntu bezala Kanarias hartu zuten. Kolonien asmoa, ateratzenean, etzen Ameriketara jotea. Ameriketara etzen existitzen gara jartan. Baina ezen, bide bat aurkitu nahi zuen, Indiasetara joateko, eta nolabait portugesak kontrolatzen zuten lur hori nolabait ikertzera edo parte hartzera, bai, eh? Orduan, ez egiten gutxiago ere, etzen konstatatuta borobila zenik mundua, beraz, hor zebiltzaten bultak hemendik etorrita ara nola jatuko geha, eta nolabait hor nolabait eroi bezala Elkano gertatu zen, dakigun bezala, horri buruz gutxe esango dugu, eh? Bera, marinelek, zirena zen abentureroak, oso abentura zaleak. Osea, itxasoan sartu, lehen esan dugun baltintzakin, eta horrelako ez ezagun itxasoetara sartzea, eta aurrera egitea, bueno, zan, garai hartan ere, ba, osea, lau xoro, nolabait buruan sartuta zeukaten gauz bat, baina oso ontzera bai. Eta gero, garai hura hain gutxi ezagutzen dugun ezaugarri bezala, kolonen, nolabait, balentria edo berak aurkitu zuena zen. Kolonen ekintza, nolabait, mitifikatu eginda, kolon eta punto, horrez dago besterik. Ez dakiguna da, kolon ez ze informazio zeukan Ameriketara joteko, ez dakigu, baina izan zuen seguraski. Eta hor, zumaiar bat daukagu, kolon baino leno, Las Indias aldera joan dakoa. Begira, irakurtzeko zer bat. Miguel de Ibarra, zen zumaiatar kapitaina. Mila, bueno, Ochoa de Landa, nos vos mandamos que de cualesquier maravedís de vuestro cargo dedes e pagades a los herederos de Miguel de Ibarra, defunto, a quien su poder obieres 69.000 maravedís que le son debidos por cumplimiento de los 151.000 maravedís que hubo de haber de su sueldo e flete e averías e otras cosas del tiempo que sirvió con su nao e gente en el viaje que hizo por nuestro mandato a las Indias, con el comendador mayor de Alcántara, Santillán Jauna. El año de 92, según pareció por fenecimiento de cuenta firmado por Ximeno de Briviesca, nuestro contador de las cosas de las Indias. Eta bukaera esaten du, por mandato del rey y de la reina. Kolonek, bere bidea egin zuenean esan zuen, bueno, hemen, agintari neu izango naiz, eta nire kontra, o nire baimen batekin, baimen gabe inorezen dira joan Indiasetara, eta nik aurkitzen dituan lurraldeetara. Horrek garbi esaten du, hau joaten baldin bada, eta errei katolikoen baimenak joaten baldin bada, Kolon baino lehenago joan zela, ze Kolon oso berandu atera zen, abuztu inguruan joan zen, eta hau udaberri aldera joan zen, zegokion bezala itxasoko mundua ezagututa oso berandu zer abuztuan ateratzeko. Dokumentu hau, Simankasen dago, Javier Ekondo dakin bezala, eta ezago gezurrik hor. Eta Miguel de Ibarrarekin joan zen komendadore hori, Diego de Santillán,
nolabait Granada harrapatzerakoan eta nolabait protagonismo handia izan zuena, Zumaiatarren itsasontzia erabili zuten. Nola esan, Kolon baino lehenago euskaldun bat Ameriketara joan zela. Hau, dokumentu hau argitaratu zanean, aurreko bigarren liburu aurkeztea batean, Javierren artikulu batean, ez egunkaritan, ez unibertsitateko irakasleak mutis, esaten dana, isilik. Buh, ez geha olako mundutan sartzeko. Dokumentu hor dago, harrakatzeko moduan dago. Gero, 1504-an, handik, amabi urtera, dokumentu hau agertzen da. Zumaiako alkateak esan dakoa, idazitakoa. Eskatzen due, nolabait, Ibarran familiari sortzitzaion diruak, marabiriak, nolabait ordaintzeko. Que por sus altezas leeran debidos marabirioiek, al dicho Miguel de Ibarra e a su nao e compañía, del sueldo e del tiempo que en su servicio estuvo en la dicha nao e compañía, del viaje de las Antillas. Horrez du esaten las Indias, esaten du las Antillas. Amabi urte beranduago, eta hori ez da asmatzen. Hori dere, simankasen dago, dokumentu hori, hori dago. Handik urte batzutara hain digo, eta lau urtera, horrendik diru hori eskatzen ari ziren, normalian gertatzen zen bezala, agindu bai, baina gero eman beste gauza da. Hau, 1504-koa, bai, ez da bertzen, sobre isildu ingo zen, bai, bai. Bueno, azkenean esan dudala, azkenean dokumentazio batek adierazten duela gertatuta, beren bidaia pasatu ondoren, 12 urte pasa ondoren, Zumaiako alkateak eskatzen duela familiari Ibarra eta bere semea espedizio hortan joan dakoak desagertuen ziren. Ez dakigu ze gertatu zen. Ilin zirela, gaixorikola, edo bertan geditu omen ziren, ez dakigu, baina desagertu ikin dira. Ez dira bueltatu. Komendadorea bueltatzen da. Ondo kontua da, komendadorerek behar bada notizia horrek esango ditu, horren susmoa, horren zainetka. Horre esaten du ez, irakurrengo dut. Que, por sus altezas, le dan debidos al dicho Miguel de Ibarra e a su nao de compañía del sueldo que hizo a las Antillas. Dokumentu hau, esan bezala, hor dago. Susmagarria da, nire ustez, ez ezaguna behar bada komendadorearen portaera. Komendadoreak erregari izango zion zu. Zerbait aurkitu dugu, eta hau eta hau esango izut. Orduan Kolonen bidaia gertatzen ari zen. Kolonek ez du esaten olako notiziari daukanik. Ibarraren konturik ez du azaldu ere egin. Eta orduan horrek bultzatuko zuen Kolonik agindutakoa. Kolon, bera agertzen da, visionario bezala, amesle bat bezala, bere buruan zeukan nolabait zerbait aurkituko zuela, baina behar bada guk uste baino dokumentazio gehiago eta jakintza gehiago zeukan, Ibarraren kapitaineko mundu bat agertzen dena bezala. Orduan, kuriosoa da, Elkano eta Ibarra kapitainen bideetan parekotasun misteriotsua gertatzen da, bata Kolonen aurretik, bestea, Magallana zekin junda, eta hoiek historiarako ia-ia desagertu ikin dire, edo alde batera usten dituzte. Oraindik ere, Filipinas eta lako leku batzutan munduko lehen buelta, Magallan ezen kontua da, el viaje de Magallan ez alrededor del mundo, dakigunez, banun izan, eta amaika hilabete, ia urte bete osoa, Elkanok eraman zuelako nolabait espedizio hori eta bukatu munduari guelta eman da. Historia oendik, esateko moduan, Euskaldunen historia oendik argitzeko dago, egiteko dago, eta hor dokagu nolabait puntu batzuk. Euskaldun marinelen ekarpena, hor esan dugun bezala, nolabait zapustuta edo isilduta dago. Ustez, hor dago. Elkano eta Ibarra, hor ilunpean daude, historian ez dira nolabait esan eriken. Gure xedeari jarraituz, hauetako hiru puntu hartuko ditugu, nolabait, garai hartako erregeak, olako prozeso hortan sartuta zirela, eta olako kulpa bat ere errua zeukatelako jakiteko. Lehenbiziko esango dugu.
1888an izan armada invencible famatu gara, gertatutakoan, hor providencialismo hutsa gertatzen da. Erregeek esaten du nik, jainkoak antzututa erregea naiz eta katolizismoa defendatu behar dut, eta orduan armadara bialduko dut, protestanten kontratalakoa. Armada isil-isilean gertatzen omen ziren, Europa guztia zeuken hori gertatzen ari zala, baina oso berandu bilzielako eta horrelakoako. Baina, klaro, eta zeinen buru jarri hango, ez, kapiten normal bat, okendo, Rekalde, olakorik ez, hori ez ziren, kapiteniago ezean, herriko jentea. Betik, kortetik aukeratutako, nolabait, goi mailako personai bat, aristokraziako personai bat, atera behar zen, jakinoz jakin itxaso munduan. Eta Madine Sidonia hori gertatzen da. Madine Sidonia ez zen itxas gizona alderantziz, zen lur gizona eta itxasoa ez zuen ezagutu egiten. Telletxeak, otra kara dela armada, dela invencible, olako bat, ziurren ez zuen, bere liburu mardul batean, esaten du, Rekaldeeri eta Okendori eta beste batzuei ere, ez ziele kasurik egiten, naiz da berak jakin itxaso mundu atzela zebilen, noiz eraso behar zen, o noiz igez egin behar zen, nola bitzeko. Eta Madine Sidonian gaitasun eza ezagutzeko, behira ze espresioa jasotzen duen Telletxeak esaten du, Alfonso de Leiba jaunak, buruzagia beldurrez zegoen, itxasontzira urbilduaz, esan omen zion, berari, Madine Sidoniari, Cuerpo de Dios, que nos ha dado su majestad un nombre para la mar, que no sabe aún andar por tierra. Hori gogorra esateko kapitein batek, Madine Sidonia, buruari, Telletxeak, berak jasotzen du, hau esango digu. Llevaba el duque, Madine Sidonia, en su galeón 600 hombres, los mejores y más experimentados de toda la armada, escogidos de todas las compañías, dos de cada una, y tomando juramento a los capitanes de que aquellos eran los mejores. Onenak berantzako. El duque estaba concertado con el piloto de su barco, que lo alejase siempre del peligro. Una borroca zaile, gorra, gero, y creerse puede, pues tal anduvo, que, expresio polita, que huyó del enemigo que huía de él. Huyó del enemigo que huía de él. Hori, esaten du, garai hartako testigu batek, testigatza batek. Eta diotenez, Valladolid aldera joan zen Madine Sidonia jentearek iseka eta borla egin zion, bere, labait, koldarkeria aurpegiratu esanaz, bueno, baina zer egin duzuzuk, gure armada galdu duzu, balio ez duzuelako, zehartik onartzen zion horik. Bueno, horren arabera, eta esanaz, labait, gure erregeak, euskal giroa eta itxas giroa nolabait lotuta, beste lehen aipatu duzuen, ose, apuestas kontuen esartzen dut, hain zuzen ere, ondo datorrelako. 1708an, Donostian dago korregidore bat, eta esaten du, hor mutikoak egiten dute inmentzioiek txalupakin borrokan ibiltzen diranak eta, eso son, esaten du, kostumbrez barbaraz, mutikoak biltzen zira txalupak eta. 1708an. 1715an, Felipe Hirugarrena etorri zanean onera, Donostian pasatu zenean izugarrizko erakusketan zuten, eta mutiko horiek, mutiko berdinak, lenguak, klaro, olako erakusketa egin dute, beren artean hiru txalupa agertzen diren dibujo batean, kuadro batean, Eskorialen dagoena, baina untzimuzean egon zena, hor agertzen diren beren artean borrukan eta itxasontzia, eta esaten du, erregia ados gelditzen da esanaz, bueno, hori marina atrebia dire, eta mutiko gazteak ere ikasi behar dute munduan. Korregidoreak, gaztelaldekoak, ari itxasoa ere zuen ezagutzen, zanuz, esas kostumbrez barbara saike desterrarlas. Eta orduan, klaro, korregidorea zan, hako erregetxoa, provintzian, gobernadora, zibila, gara hartakoa. Baina Donostiko alkatea ez zegoen Donostian, baina bigaren alkateak aurre egiten dio korregidoria esanaz, zuk, ze uste duzu, nuntik ateratzen dira gure marinelak, gure portuak, gure itxasbasterrak eta zaintzen dituen marinelak, nuntik ateratzen direla gaztetan hortan ikertzen ez badute eta ibiltzen ez baldima dira. Aurre egiten dio eta, aurre, bigan alkate izan dara, korregidoreari olak aurre aurpegia jartzea nahiko gogorra zen gara jartan ere. Antzeko fruitu bat, sanaz, azkenean hemengo marinelak noren eskuetan zeuden.
puntu bat oso interesgarria baita ere Martin de Villafranca famatu egin dena, oin 1615ean Islandiera joan eta bertan bera eta bere marinelak, eta mabi, amaika marinel izi txustenean, Martin de Villafrancan historia badakigu bere aitaita, baitaita bere izena, eta aitaita, aita, eta berak Martin de Villafranca ditutakoak. Zen Santa Maria de la Rosa itxasontzi galantaren izugarrizko nagusia, jaubea. 1588an, zeran Lisboan hil zen, nolabait armada horik gertatzen ari ziela, izurriteak jota. Semeak hartzen du jabetza, eta Irlandan, badakigu Medina Sidonia jefea izan da, han istripua gertatzen da, eta La Rosa hori, edo Santa Maria de la Rosa murgile egiten da, eta itxasazpira juten da. Eta azkenean, ba, orko jabetza eta izena, Martin de Villafranca mutiko koskorra hain ditzenan. Gero, handik urte batzutara, badakigu bezala, 1616an, juten da Islandiara kapitein bezala, oso gaztea izan da. Ze esperientzia zeukan, behar bada, ez zeukan esperientzia gehiagiri, baina bai itxaso munduan. Eta nolabait uango jendeak inazarratzen da, uango embaixadoreak in, nolakoak in, pixkate katazka dauka, eta hilketa hori gertatzen da. Baina badakigu, horren historian esan da, Martin de Villafranca hori beren familiko tartekoen babesean gelditu zela, eta agertzen dire puntu batzuk nola bizi zen kaiaren inguruan, Donostiako kaiaren inguruan, mutikoakin borrokatzen, txalupatan ibiltzen, nolabait beren marinel bizimoduako, nolabait beren gorputza eta beren izaera gertatzen. Alako baten esaten du, los cuidados del cirujano por las heridas que tuvo en los juegos y tal, alako baten Martin de Villafranca horrek. Eta gero, han, lehenbiziko, nolabait, aizkorakin jotzutenean, itxaso aldera juntzen Martin Villafranca hori, eta Islandiarrak arrituta zeuden zelako ondo igari egiten zuen arek, eta azkenean hil arte, baina igari egiten zuen, zer gatik, ba, Donostian ikasita, itxas gizona zirelako, eta itxas gizona, bai, baina gero ona zetozen nola baite agintariak eta ez ziren itxas gizonak eta ez zuten ulertu iritzen olako zeraka. Beste puntu bat, garai hortako nola baite giroa edo ezagutzeko, ternuan gertatzen zen. Gau, kontuan da hartu behar dugu, ternuan euskaldunak hasi zirela gutxi gora bera Elkano hor munduari buelta ematen ari zen garai hortan. Elkonari buruz, mapa ederra jarri dugu hemen, baina behar bada, ez dugu gire, mapa gomendik airekotu zaizkue beste itzaldi batzutan, eta nik pixkate giroa lortuko dut, eta bika imaginazioa pixkate piztu ere bai. Elkano, Urdaneta, Legazpi, Gazteleko erregeen, mende ez, baina berakin batera lan nahi zuten. Baina bazen beste kopuru haundi bat, euskaldunena, erregeen babesetik ibez egin da Ternua aldera jozutenak. Ternua aldera, joera hartu zutenak. Gau, han, babestuago, bere borondatea iteko, bere nolabait gogoa iteko posibilidadea gehiagoizokaten. Hor, errege egitzen sartzen. Ez zen erregearen guztokoa Ternuara jutea, nahiz eta handik dirutza ekarri. Baizik eta danak nahi zituen, bere borroketarako eta Ameriketara joteko eta horrelakoak. Hor duan, ni hori zena segindik urte asko ez direla, nolabait diatzen dituen, holako, lo que rodea a los acontecimientos de Terranova roza la frontera de lo inverosímil. Desde nuestra perspectiva del siglo XXI resulta improbable indagar con éxito en la mente y en los esquemas marineros del siglo XVI. Arritzekoa da, haien portaera, haien jokabidea. Eta beste alde batetik, la política castellana, o quizá su falta de visión política, en temas marinos, explica en buena parte el declive que sufrieron las pesquerías de Terranova. Eta horren arabera, nolabait, 1545an, hor gertatu zen pasadizo bat oso adierazgarria da, baina gero xeo esango dut. Ternuan, garai hartan ja, marinelak ondo ezagutzen zuten, 1530erako, osea oso goiz, Ternuako merkataritza, arrantza,
bidaiak ondo ezagutzen zituzten, eta dokumento batek oso garbi esaten du hori. 1521ko dokumento bada. Elkanok mundu bira lortu ondoren 9 urte beranduago. Edo bere heriotza ondoren 5 urte beranduago, bera 6an ebitzen, ba, orduan. 1511ko urtarrilean, 14an gaude, urtarrilean, ja prestatzen nolabait, Mutrikoko bidaia. Mutrikoko eskribau baten aurrean hitzarmen hau kontratu hau egiten da Ternuara joateko. Que así fecha la dicha pesca, esaten du, baldintza horietan, han arrantza eginda gero, el dicho maestre sea obligado, de vuelta viniendo de la dicha tierra nova, de llegar, habiendo tiempo, con la dicha sunao a algún puerto de Irlanda, para saber, ende, si hay paz o guerra entre los reyes cristianos. Hau da, Inglaterrako, edo Frantziako, erregeakin, Carlos Oscarrena, noski, Oscarrena, eta Felipe, printzea. Zer arrazoi zegoen berri horik jakiteko? Osa, zergatik gelditu, arazez duen, Irlandan hori jakiteko? Garbi zegoen, handi zekaten bakailua edo balea olioa nun saltzeko aukera izateko. Zaten du, Carlos Bosgarrena frantzesakin burrukan aldi baldin badea, orduan joan tegezela Bristolera edo Southamptonera, Londres ingurura, eta han saldu ezatela beren emaitza. Ez da, aderantziz, Inglaterrako erregeakin burrukan baldin badaude, orduan dihoaztela Paris ingurura, Nantes ingurura edo La Rochelle ingurura, bere emaitza sartzeko. Eta gero, gelditzen dena, ekarri izatela honea, eta hemen banatu edo Gaztelara eruan, bertako herriak nolabai estutalakoak. Orduan, oso adierazgarria da, olako dokumento bat sortzeko, hori ez da batean asmatzen, olako 1511ko dokumento bat, ez da asmatzen golpera esanaz, hor dago tradizio bat, urte askokoa, olako baldintza jartzeko. Horrek esan nahi du, urte asko daramazkitela, horrein ternuan horre ibiltzeko. Hor dago, eta hori, Elkanoren garaian egiten da. Elkano alde batetik jotzuen, Ternuako marinelak beste alde batetik jotzuten. Lehen esan dakoa, 1545koa. Hain garrantzizua zen Ternuako arrantza, 1544an, urte bat helenago, Felipe Printzeak Inglaterra joan behar zen, hango erreginakin eskondu eta frantzesak, tenazan, hor barruan hartzen bat ez duen, pixkat borrokaiteko frantzesen kontrago erresago, hangoakin aliantza, hango erreginakin eskondu eta alako zerbait. Bueno, hortarako, erregiarek ez duen armadarik. Orduan erresena zer da, orduan, Ternuako armada gertatzen ari zen momentuan, korregidoria esaten diozu, armadarik gelditu, itxasontzi egin netan eretzako. Ni Inglaterra joan behar dut, dirupila bat sartuta zegoen, olako armada bat ez da gertatzen goizitik hartzaldera. Eta esaten du, ez, txabule, orduan, asmatzen du Inglaterra jutea, Ternuara joateko gertu zeuden itxasontzi egin. Orduan, hiru lau esaten du, bueno, horiek eskasa dira eta horiek gelditu da jezera, ez du horren beharrik. Eta hiru lau horiek berandu, baina esaten dute, bueno, Ternuara gugoaz, gutxi gera, bai. Kalo, Frantzia egin borrokan zeuden orduan. Joaten dira, eta frantzesak ikusten dituenean, lau itxasontzi indargabe eta berak asko zeforteagoak, harrapatzen dituzte, bahitzen dituzte, eta berentzat lanean jartzen dituzte. Osea, itxasontziak endu, berentzago lana eragin, eta azkenean, berandu, esaten dute, bueno, orain ja joan zaitezte, ez zuek etorritako itxasontzitan, denok itxasontzi batea joango zerate, bilatuta, zergatik, zetazan esan zer gertatu zenan, eta mengo jentea borrokan hasi edo olako zerbaitean. Bueno, etorri zirenean, izugarrizko iskanbila sortu zen hemen, neguan, hemengo portu guztiak, hemengo marinel guztiak, armadoro guztiak, ados jarri ziren, 45an, Ternuara joateko, borrokan itera, mendeku bezala. Baina, ara joan horretik joan ziren, kosta aldera, bordeleraino, bordelen sartu, izugarrizko sarraskia izuten, labait, mendeku bezala, eta gero, zera joan ziren, Ternuara joan ziren, eta han izugarrizko sarraskia izun, zergatik, esaten dute, guk zuekaina interesa dukagu, eta zuzenbidea dukagu, labait, han arrantzatzeko. Eta guri ez diguzu alako egantzen. Eta badakizue, urrengoan,
Bestein beste egiten baduzue, ze erantzun daukazuen gugandik. Bai. Jarlojo galduta daukate. Bueno, elkano gana jongo gara pixkate, gauz berriako pixkate da. Bueno, mila bosteun eta hogeita bostean, urtean, ondo ezagutzen duen bezala, Elkano eta Urdaneta mutil gazteak parte hartu dute Molukasera aldeko egindako espedizioan. Almirante bezala, beti, goi mailako aristokrata bat, frailea, García de Jofre de Loaiza egin dute. Bideiak arrisku asko zeuzkan, baina Carlos Bosgarrenak nabait han portugesa zuen mahatsa, nara berak ere jan nahi zuen, mahatsa esaten duguk, nolabait negozio hortan sartzea nahi zuen, eta esaten dugu, bueno, egingo duk espedizio bat, abeste gertatzen da portugesakin, eta bialduko ditugu Loaiza, Elkano, buru, kapitain bezala, baina izenez Loaiza hori. Izugarrizko espedizioa lortzen dute, 450 gizon, tartean Urdaneta. Urdaneta 16 bat urte izango zituen, eta mutiko bat bezala zen. Jakina da, Elkan hori erregeak esan zion, bueno, urtero, guk zuren balentrien ondoren, ordainduko dizkizugu 500 dukat. 500 dukat zen garai hartan izugarrizko dirutza. 500 dukat. 500 dukat hori kaltanok, Elkanok ez dituen behin ere kobratu. Ez dituen behin ere jaso. Behin ere ez. Baina, horrelako berri jarri jakin da esan duk da, bueno, kobratu ez bazituen, Elkanok esaten du, bueno, behar bada, beste bide batera joan beharko gara, ia bizimudu ateratzen dugun, diruik ez daukagulako, ez, dirua, diru, pilo bat jaso zuen, nolabait, ez 500 dukat horrek urtero kobratutakoak, baizik eta bidaiaren ondoren tokatzen zaizkion diruak kontuan hartuta. Mila 1523-1524 tartean, dirutza handia jaso zituen Elkano, amaitu bidean. Uste dut interesgarria dela, agirian agertzen diren berriak irakurtzea. Irakurren gotxun, nolabait, dokumentuak esaten duen bezala. Relación del sueldo debido al capitán, oficiales y compañía de las naos Vitoria y Concepción, que se deshizo, y Santiago, que se perdió, bakarra gedillo zen, Vitoria hori, de la armada que fue a la especiería con el capitán Hernando de Magallanes, desde el 10 de agosto de 1519, que partió de Sevilla, hasta que volvió a ella la nao Victoria del 8 de septiembre de 1522. Horretuko zean bezala, ez dugu haindik zelako aliatu, beste gabe zele, baizik eta Elkanon Magallanes egin dakoa. Que son 3 años y 28 días, los cuales se les quita que a cada uno, lo que a cada uno se le dio en Sevilla para gastos de socorro. El capitán Juan Sebastián del Cano, que fue por maestre de la nao Concepción y fue mudado de ella por mandato del capitán, vino en la nao Victoria por capitán. Sirvió de maestre desde que partió de Sevilla, que fue el 10 de agosto de 1519, hasta el lunes 16 de septiembre de 1521, que son 25 meses, ondo tajututa, y 6 días, que fue a razón de 3.000 maravedís por mes, montan 75.600 maravedís. Y sirvió de capitán en la nao Vitoria 11 meses y 22 días. Y a urtebete, Elkano izanetik, eta gero nolabait beren urdekoa izanetik ere bai, que a razón de 4.000 maravedís por mes montan 47.000 maravedís, que así ha de haber, por todo lo que ha servido de su sueldo, 122.526 maravedís, de los cuales se quitan 18.000 que dio en Sevilla. Egunda hueta y milla, diru, pilla bazen. 508.725 maravedís, eun eta ia larun dukat, garai hartakoak, que montan 302 quintales de clavo que le quedó neto. Quito veintena y quiebra de su cámara la quintalada, que es a razón de 42 ducados el quintal. Pagáronsele el 11 de marzo de 1523 104.000 y pico maravedís, de que dio conocimiento. Más, se le pagó 508.000 maravedís, los 300 y pico en mayo y el resto en junio. O sea, dirutza izugarria ordain zuzien dokumentuak esaten duen arabera. O sea, etzen bidai hortara jun diru falta zuelako. Alderantziz, diruakin seguraski ezekien zer egin. Hain zuzen ere, gero testamentuan usten dituen diruak eta horrela, nolabait ikusten da dirua asko zeukala. Hor, Elkanokin jondakoak, Magallanes, badakigu,
izan zuen, bueno, nire lagunak portuguesa dire, nire gizona portuguesa dire, eta nire ordezkoa baldin bada, edo beste itsasontzian, gehienak portuguesak izango dira. Osea, kargo haundia daukatenak portuguesaren, edo beren oso ezagunak. Elkanokin batera joan dakoan, bigaren bidaian, Loaizakin joan dakoan, asko, euskaldunak, berak aukeratutakoa ziren. Berak aukeratutako ordu, horrek mundu bat azaltzen zaigu, horre mundu bat. Adibide txiki batzuk, Martin de Barrena ordiziakoa. Lorenzio de Irura sorabilakoa. Juanes de Segura, segurarra. Barrukadekoak ere, pila bat, pentsa. Sevillan eskonduta zegoen, hain zuzen ere, eta ezen bukatu ezen egitzen. Pedro de Tolosa, Tolosarra, izena erretikatutakoa. Martin de Garate, Debakoa. Juan del Gorriaga, Juan de Irun Urantzu, zera euskaldunak, pila bat ziren. Orduan, horren ondoren, diru faltarik ez zeukala, Molukasen bidaia hortan sartu zen. 1500 eta 1504, apirilanen astrologo eta itxasgizon ospetsua bildu ziren, tartean Juan Sebastián Elkano eta Hernando Colón, Burgosen. Eta hor diskutitu behar zuten Tordesillako, nolabait, itzarmen hori zehartuz, eta sana zerabaki zuten. Ez dago garbi, Molukase horiek, portugesana diren, edo gure arrastoaren geure alde dihoazten ala ez. Orduan egitako, eta horren arabera, horren nolabait neurriak hartuta, esatu eta, boa, aguatzen ba, aitzakia badaukagu gurea dalako, eta portugesak gureak diren terreno batzuk hartu zituztelako. Espedizio hontan, nola ez, Elkano agertzen da izen izar nagusi bezala, ja, persona ibazen. Aurreko espedizioan, 1519-an, barrukaldeko gipuzkoarrak parte azuten, baina oraingoan arrazoi gehiagokin baita ere. Badakigu, gero dirukontu horrekin esaten dut, baina nolabait hainbeste elizatara, ermitatara dirua eman zuen, tartean, badiguz, sasiolako fraileri, eta gero itziarreko, itziarreko ahi uste dut, berrogei dukat ematzen zikiola, zera, eskaina bezala, dirua zen gara jartan. Bestalde, oso kontuan hartzen zuen bere familikoak eta beren ezagunak. Konfiantza zuen, nolabai, marinelak. Eta ez ziren barru, gaztelako itxasua ezagutzen ez zutenak. Baizik eta barrukoak izan dak ere, nolabai, itxasua ezagun zutenak. Tartean, Martin Iniguez de Carquizano. Carquizano de Susoko nagusia zan, Elgoibartarra. Elgoibartarra, Elgoibar, barrukaldean dago, baina oso itxasuakin lotuta. Batez ere, atzora bidez. Ez da, harritzekoak Carquizano sendiaren konfiantza izatea Elkanok. Kontuan hartu, Debabailarako merkataritza oso garrantzitsua izan dela, oso berandu arte, 18. mende arte, eta ia 19. mende arte. Debabailara zen, itxasotik Gasteizaldera eta Gaztelaldera zen bide laburrena. Itxasotik Donostiatik ere, Debara eta Debatik gero lurrez, altzolara, zera gailupa edo alakin jun, eta gero handi joate ziren. Orduan, altzolak oso garrantzi handia zeukan. Eta hau, Carquizano hau oso ola gizona zen, Carquizanoko ola nagusia, burni arloan merkataria zen, armagizona, armak manejatzen bazituela, itxas gizona, korsarioa, bai? Eta harritzekoa, ez da, elkanok bere konfiantzizko, persona bezala hartzea. Carquizanoren testamentuan zer agertzen da, oso estiman omen zeukan etxean gordetzen zuen zer Elkanok emandako opari bat, opari hori izan zilarrezko koilara bat, kutsara, koilara bat, zilarrezkoa, Elkanok, nolabait, estimuan ondorio bezala eman ziona eta berak gordetzen zuela etxean. Ez behar bada sopa jateko, baizik eta opari ez daite. Loaiza, komendadoren armadan Elkano zen piloto nagusia, esan dugu, eta behen konfiantzazko jentea hartu zuen. Esan dugu, Carquizano hori, baina beste batzuk berai. Beste bat, beste Carquizano bat, Martin García de Carquizano, marinel gisa hartu zuen. Hernando de Legarda, Legarda, zurgin bezala, konponaketak eta itxiko. Izan itxasontziko masurak nolabai konpontzeko. Juan de la Salde, grumete, mutikoak ere, grumete eta marinel ikasle, eta orain diok aurra zen, mutikoa zen, Andres de Carquizano. Familikoak denak sartu zituen. Garbitzaile bezala, mozo de limpieza, eskobak inetabitzeko bai. Bigazte hauek, langile nagusi batek irabazten zuten, alabe soldata,
nolabait, ofizial baten kalean lurrean irabazten zuena, berak mutiko bezala irabazten zuena, osea, dirutza ematea. Bidaia, noski, arriskutsua zen, portugesen aurrean, imertuten portugesa, eta itxasoaren aurrean, akigu, zer gertatu zen bidean. Gero, mutiko horrek hainbesteko baratzen baldin bazuten, gero, diruzaina, faktoreak, eta la pixka, goi mailako jenteak, asko zer gehiago, kobaratzen duten, adibidez, hilean, 8 dukat, 8 dukat zen igual, langile baten urteko saria, urteko irabazia, Elkanok, bidaian parte hartzearen, urrezko 1000 dukat jaso zituen, edo agindu zizkioten. 1000 dukat urrezko parte hartzearen, ja, izena zeukan, diru pilo bat, bera, da. Elgoibartarrak gero eta garrantzi gehiago hartu zuten bidaia hontan. Batez ere, bidaian gertatutako istripuak kontuan hartuta. Zumaiako klerigo eta elizgizona zen Juan de Jausoro, espediziotik bizirik atera zen batek, abade batek, parte hartu zuen, arek esan zuen. Fue hasta pasar el estrecho de Magallanes, donde, llegados por fortuna de tiempo, se desderrotaron las naos. Magallanes oso arriskutsua zen, paso hori. Aquella armada se desbarató en fin de mayo de 1526, y de 7 naos quedó una, que nunca más vieron las otras. Nundi noa ebili ziren, galdu ziren, murgilein zuten, ez dakigu. Elgoibartarrak bidea bukatu zuen, itxasontzian zeuden, eta beren ekarpena oso interesgarria, diduritzen zegu, izan espedizio hortan, eramateko. Asko gaixorik irori ziren oski, eta hil egin ziren. Batez ere eskorbutuak eraginda, oski. Elkano ere hil egin zen, nonbait, esaten dute, arrain pozointzu bat janda. Eta beste batzuk ere horrekin ziren, arrain pozointzu batzuk. Gero, urtanetak esango du, nolabait, pozoina sartu ziotela portugesak, ikusiko du pixka, da. Horrela dio, Lepeko Marinel andaluz batek, que luego que las naos se derrotaron pasadas las 400 leguas después de haber embocado el estrecho de Magallanes, murió Loaysa de enfermedad y murieron también todos los hombres principales que venían con él, en tiempo de 40 días. O sea, berrogeunetan denak nolabait desagertu inziren. Y por muerte de Loaysa y como hubieron muerto los principales, eligieron por capitán a Carquizano, alguacil de armada, o sea, disciplina jartzen zuena, y este Carquizano la gobernó hasta que llegaron a la isla de Tidore, labait, espeziak eta zeden tokietara. Handik gutxira, Loaysako ordezko zen Toribio Alonso de Salazar ere, labait, Loaysaren aldekoa ere, hil egin zen. Orduan, zein geldituko kapitain bezala, ba, Carquizano hori, kapitain osoa, labait, buruzagi osoa gelditu zen. Gainera, izendatu zuten, Malukako irlako gobernadore bezala izendatu zuten hori, Carquizano hori. Osea, ja, posizioak hartuta zean Elgoibartarrak, Elgoibartarrak. Titulo berri honekin, nolabait, gobernadore bezala, hilero 244 urrezko dukat zekarren beraiekin. Irabazten zuen beraiekin, gobernadore bezala. Gero, kobratzen zuen ala ez, beste goz bada, Soldata neurrigabea Elgoibarren zat, Molukasera itxi zen Victoria itxasontzi bakarra, Carquizanoren agindupean, 1526, azaroaren 30-an. A Koruñatik, esan bezala, 450 gizon atera baldin baziren, 115 iritsi ziren Molukasetara, osea, lautik ia bat. Tidore irlan, han nolabait babesa izuten, eta allí dejaron la artillería y sus mercaderías y comenzaron a hacer un baluarte para su defensa, portuguesen kontra. Bueno, hor segertatu zendardian, historia egileak hori egin behar dute, badakigu nolabait gero zera Urdaneta ere torri zela bekarri zutela, paper guztiak enduzizkiotela portuguesak, eta holako gaut bat zu, baina horretan. Carquizano kapitaina, bera, han hil zen, en la isla e ciudad de Tidore, que es una de las 5 islas del Maluco. Bosti irla zeudono eta loko bai. Carquizano hil ondoren, 24 urte beranduago, bere familia guaindio borroka zeuden, borrokan, berari agindutako diru hori kobratzeko. Zer gure patua, Euskaldunen patua hori da, bestentzako lan egin, bere kobratu gutxi. Eta hori, 24 urtet pasata gero, familikoa guaindio borrokan zeuden, agindutako eo zorzion dirua, nolabait, ordaintzeko berari.
Bai, urdanetak esaten du mutiko kaskara bazen da orduan kaso gehiegi ezin txeko esan. Gaina portugesentzako izugarrizko amorroa zeukan eta esaten du. Vinieron unos portugueses, hori nolabait Carquizanoren eriotzaren inguruan, unos portugueses a la isla de Tidore y en una taza de vino tuvieron manera de darle ponzoña a Miguel Iñiguez de Carquizano, nuestro capitán, el cual murió luego. Que los mismos portugueses, especialmente un físico, médico Ad, que consigo traían, se había alabado a la puerta de la fortaleza que él era el que había muerto con ponzoña al capitán Carquizano. O sea, que portugues aquí en bai, baino, kontu zibilidea, balako bat. Urdaneta gaztea zan, eta non bait beste zerbait egin hilzen, baino, bueno, hori izan zuen. Bueno, ondorioak asko daude, mostu indut, gauzpilo bat, baino nola bait garrantzi duena esan da, Elkano, Urdaneta, Carquizano, Miguel de Ibarra, Ternuan, Groenlandian, Islandian, Euskaldunak hor daude, nahi uste dut, oraindik gure historia egiteko dagola, egiteko dagoela, egiteke dagoela, eta egin beharra dagoela. Esan bezala, Carquizanone historioak, Javier Elorzak oraindik aterako ditu, eta oso interesgarriak suertatuko dira. Beste berri on bat uste dut, Ramon Martin Zukiak esan da, Martin Zukia da Oñatiko artxibategiko, protokolosko artxibategiko burua bezala, eta lortu gomendu laguntza bat, 1500-etik, 1550-era, hau da, Elkanokin harremanetan o zer ikusi daukan giroko, o garaiko eta giroko dokumentuak landu behar dituztela, eta zer ikusi badaukan o interesgarria direnak web horrian jarriko omen dituzte, denpora epe batean. Horrek lagunduko diguzte dut, ba, garai hori, Elkanoren garai hori, askoz ere gehiago ezagutzeko, aurreratzeko, nolabait behar dugun bezala. Behar dugun bezala. Bueno, gehiagin luzatu gabe, eta gauzazko batera utzita, eta uste honik galdera batzuk eitean nahi batu zuenik, alegin egin gotu ezera esantzeko, baina hain nire buruari galdera asko egin dizkiot, orduan zuek egindakoari ere, ez da git eratzuko gai izango nahi zen ala ez. Bueno, irekita. Galderaren bat, baldin badago, gaia benetan sakona, eta ondo prestatu da dago, bai, a ber, Carlos. Txabantxe pasatuko dut. Bai. Bueno. A ber, horrela, bai. Bueno, mila esker hitzaldiaren gatik, eta, bueno, ba, gauz berri askore entzun ditugu, eta batez ere, ba, izan da guretzako gerturatze bat, zango jendeen, ba, nahiak, eta garai hortako jendeen, ba, bueno, ba, gogo betetze horiek eta pixkat ezagutzeko eta beren buruan sartzeko modu bat, ez? Neri kuriosuna iritsu zait esan dezula, ba, bueno, Gaztelako erregekin batera edo lanen zeuden Elkano eta horietatik aparte, Ternuara joten zienak nolabait alde egiten zutela kontrol horretatik, ez? Baina, bueno, hemengo portutatik atatzen zien, Gaztelako portua garai hortan, eta bueltatzen zien portu horretara nola lortzen zuten hori edo ze dokumentutan ikusi dezu hori? Bueno, garbi dago erregeak ez zuela maite, ez zuela gogoko Ternuako bideiak. Ternuako bideiak euskaldunentzako aberastasun gehien ematen zuena garai hartakoa, dokumentuak esaten dute Gipuzkoako kuaderno gehiek esaten dute y la mayor riqueza proviene de Terranova. Burnia baino gehiago garai hartan, Ternua ondo zebilenean gehiago ekartzen duen. Eta orduan, aleginak eik ez zituzten, ba, erregen gatik, pixkate, bueno, guk banaka batzuk egingo dugu, zure lanak, baina beste batzuk uzipakean, eta joango dira. Oin, erregeak, berreun eta berrota amabostean gertatu zen bezala, bera behar zuenean, baitu, bere proposetarako hona baitera bai, eta izugarrizko dirutza, ez zuten bakarrik itxasaldekoak dirua jartzen,
Arrasatekoak, Bergarakoak, Oñatikoak, denak jartzen dute dirua, merkatari, osea, barruko herrialde barruko jentea ere itsas munduan giro hortan nolabait hor sartuta zeuden. Bai. Ze baimen, ba askotan erregeak nik uste, ba, 88an gertatu zena, ba, itxasontzi gehienak, berak eraman zituen eta sarraskira eraman zituen. Zer eraman zuen hori? Ba, jenteak itxasontziak egite zituztenak eta esan da, bueno, guk itxasontziak egite baditugu, erregeak ordaintzen ez badigu, beren soldata, eta gainera, beren proposetarako eramaten badigu, ez dugu itxasontzerik gehiagik egingo. Eta, klaro, orduan jente esaten du, hori gertatzen zen, baserritarrak pika gehiterakoa bezala, pika horreik armada 6 metroko makila horiek, nolabait, zaldien kontraitiakoak ere, ba, ordaintzen zikienean, lana ikizuten, eta, nolabait, arbola horiek sartzen zituzten. Herria hasi zenean, edo beren behedore hasi zenean, ez ordaintzen, orduan baserritarrak esaten dut, abai, ez du ordaintzerik, orduan pika sartu beharrean, azak sartuko jut, beste zerbait hartuko jut, nede probetxurako, ze ez ditut dirui jasotzen. Eta itxasontziekin berdin gertatzen da. Eta hondamendia ez dator bakarrik erregeak itxasontziak entzen zituztenako. Badakigu, hor 1600 eta pikutan berriz ere indartzen zela, erregea behar bada edo beren aholkulariak ohartuko ziren, ba, ez zela ez erregiten ba, olako enpresa gogorretan sartuta. Itxasontziak ez dira perretxigua bezala sartzen, hor enpresa handi bat dagoela. Eta gizaki importantea bat dagoela hortan. Baina gertatzen da, orokorrean erregeak providenzialistak esan du, boiz, kenduko dugu, txasuntziak, berriak egingo dituzte, eta horrelako mentalidadeakin, klaro, dana bera, badakigu, Islandiara joan dako itxasuntziak, Martin de Villafranca tarte, nahiko aula ziren, nahiko txikia zirela, berriz, Inglaterra, eternuera joaten zirenak, ez ugarezko, itxasuntzi, gara jartarako, ba, lareun, bosteun eta zeirun tonakoak ziren, eta horiek berriz, egun da hamar, okerespanago, holako, eta klaro, borroka iteko ere inglesen kontrako borroka iteko ere ziren kapaz. Orduan, ikusi berda, nola bait, Madridetik edo Toledotik edo Valladolidetik itxasoaren mundua ez zutela ezagutzen. Alderdi guztiak, nola bait, beren kontra, marinelen kontra zeuden, eta, bai, Ameriketara joteko eta borrokan itxeko eta, bai, oso majoa dira, baina, ternua eta zein gustatzen. Buenas tardes. Yo tenía entendido que el canal había muerto de escorbuto. O sea que sí, ya lo tengo ya súper claro que no. ¿Se oye bien? ¿No se oye bien? Yo tenía entendido que el canal había muerto de escorbuto, pero ya veo que usted lo ha aclarado muy bien. Pero me llama la atención que en ese tercer viaje... muchos murieron de escorbuto y por lo que hemos visto muchas veces y hemos leído, los vascos ya conocían la sidra, conocían que con la vitamina C pues no se moría de escorbuto y estoy convencido de que en ese viaje, en ese tercer viaje, ellos llevaban naranjas y limones para evitar el escorbuto. ¿Me puede comentar algo? Posibles hasta que se les acabara. Pero lo que no sabían era que la sidra iba en contra de los corruptos. Eso lo sabemos nosotros. Eso es un invento, diríamos, una constatación moderna. Pero aquellos señores bebían sidra porque no tenían para vino. Y el producto de aquí, fundamentalmente, sobre todo de la costa, era la sidra. Y llevaban la sidra por eso. Y el vino también porque era un poco peligroso para la marinería y todo eso, no porque fuera malo, sino porque podía haber motines o podía... O sea, la sidra iba contra el escorbuto, pero ese descubrimiento es muy tardío. Y naturalmente llevaban alimentos, igual de animales vivos, para ir matándolos poco a poco, pero la mayor parte de los alimentos que iban, cuando iban para 6 meses, por ejemplo, pues pocos alimentos podían durar. Los limones o las naranjas o los alimentos frescos, bien. Entonces, la sidra era probablemente lo que les protegió mayoritariamente y tal. Sabían que los vascos, pues no sé, pues no morían los corbutos. Decía, esta es una raza aparte y tal. No, no, es que era a través de la sidra, pero eso es una constatación muy moderna, según tengo entendido. Los médicos han dicho, bueno,
Esto va contra o protege del escorbuto, pero todavía los ingleses, una novela que estoy leyendo ahora es Terror, el terror, una novela que yo creo que puede ser recomendable porque dice, me da la sensación de que los ingleses cuando estaban buscando el paso por el Ártico, que luego se trazó con el canal y todo esto, de Panamá y tal, estaban buscando, pues no conocían, o sea, el escorbuto, a mediados del siglo XIX todavía el escorbuto era el mal tremendo. Si llegan a saber en aquellos tiempos que la sidra era en contra del escorbuto, naturalmente que la hubieran llevado como medicina, pero no. Los vascos, por casualidad, pues tuvieron esa suerte, otra falsa fortuna. Sí, sí, posterior, sí. Una novela bastante recomendable, el terror. Creo que está, es un poco imaginación, pero mucho basado en el ambiente de la época. Yo tengo una pequeña pregunta. Bueno, un poco de resumen, ¿no? Para ti, José Antonio, tú que has investigado ikertu dezuna amaxigarren gizaldi hasiera hori, zuretzako olako indarra Gipuzkoak adibidez hartzeko amaxigarren gizaldin hasieran, olako pertsoneiak ematen, ba daukagu barrukaldean, ba obispoak, edo daukagu ba korteko erregearen inguruako jentea, itxas ondoan olako beste kapitainak eta olako pertsoneiak, hor, zer gertatu da, ze avantze teknologiko zer gertatu da, Gipuzkoak 15. gizaldin bukaeran, bai demografia aldetikan ere gora egiteko, eta pertsonei horiek ba, sortzeko lurruntan, ikeragarria da, ezautzen degunin, 16. gizaldia da. Bueno, nik, esan bezala nik uste dut, euskaldunak itxaso gabe ez dira ulertzen. Gure historia ez da ulertzen itxaso gabe. Gu itxaso gizona dira, barrukaldakoak izan dare, bai. Orduan, nundik nola datorren, klaro, hemengo herriak, Donosti da 12. bukaera aldekoak, eta gainera guri erakutsi diguten gaskoiak, nola bai, itxasoan sartzen. Ze hemengo zerak gizonak hor antigo aldean da biziziren, eta pastoreak, eta zaiak, eta nola bai, lur lantzen doa. Gero, pasadizo bat esango izut, 14. mendean Ingalaterrako erregeak, nahi zoretzen medizena, Ingalaterrako erregeak esaten duelako baten, estos vascos, estos orgullosos vascos, tienen la pretensión de invadir Inglaterra. Errege bateko izan da, bizka bildurra zeukatelako, eta gero jakinen gainean zeudela, euskaldunak itxasoan oso ausarta zirela eta oso potenteak zirela. Ba, orduan merkataritzan, arrantzan, garraioan, zebiltzan, eta bai. Herriak, nolabait, itxas basterreko herriak, hor nagusitzen dira, hor eiken dira, bai Mutriku, bueno, Gipuzkoa ikusita, Deba, Mutriku, Altzola, Bedua, Zumaia ondoan, Hondarribi, segurazki, Donostia, hor, horio, nesartuko inokin, hor importantzia asko hartzen du, 14. mendean. Eta orduan, ez da harritzekoa dokumentazio asko agertzen dan lekuan, batez ere 16. mendean, ordurako da potentzia bat dela. Potentzia bat dela, eta ezin diekela ulertu ere Gaztelako indarra euskaldunen armada eta itxasgizonen gabe. Andaluzarra itziak egongo ziren, gallegoak egongo ziren, kanpotarrak egongo ziren, nolabaite, Europako hainbeste lurraldeen nagusi ziren. Baina euskaldunak zela nolabait papel izugarria jokatu zuten hor, eta nahi ustez, ba, historia hori, edo apurtxo bat izkutatu egin da, edo ez da bere honean jarri nere ustez. Galderak? Beno, eskerrik asko ba, Jose Antonio, eskerrik asko Susana aukera hau emateagatik, bazke edo bazkongadari, orkezpen hau egiteko, eta eskerrik asko etorri zeraten guztioi, hemen epel-epel da goxo gaude, ikusiko dugu kanpoan zer aurkitzen dugun. Eskerrik asko.